Arlesiet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza, olagarro, izena. Bat, zoologian, oktopodoen ordenako molusku zefalopodoen izen arrunta. Zortzi tentakulu dituzte eta sifoitik ura kanporatuz mugitzen dira. Arriskoan daudenean, tinta jariatzen dute. Itxasondoan bizi dira eta jangarriak dira. Bi, edapenez, bi mutureta metalezko gakoak dituen soka elastikoa. Automobiletan zabai gainean eramaten diren gauzei eusteko erabiltzen dena. Olagarro arrunt, harri artean eskutatuta bizita eta bi metrorainoko tamaina izan dezake. Guk lehenengo adierari erreparatuko diogu. Adorez sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu olagarro itzarentzat. Amarratz hainbat iztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Arkaitzkan oren neguko zirkua liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurkoitza testu inguruan kokatzeko. Esan iteke kasik. Olagarro bat edo oroitzapen andana bat akabatzea baino asko zerrazagoa dela gizon bat akabatzea Isabel.